Ilunpeko zelataria gerraosteko urte ilunetan giroturiko thriller bat da. Protagonistak 12 urteko bi adiskide dira, desagerturiko neskato baten kasua argitu nahi dutenak, baina hasieran abentura zirraragarri bat hasi zena berehala amesgaiztu ilun eta arriskutsua bihurtuko da. Nire aurreko nobelen estiloan idatzitako istorio bat da, baina oraingo honetan fantasiazko elementuek pisu handiagoa izanen dute.